Bueno, hau da 20. orrialdeko 7. ariketa. Ia, hasiko gara apartadotik, atera errotik. Orduan, lehenengo gauza egingo duguna, izango da faktorizatu biderkagaietan. Orduan, 32 da, bider 5, eta bider x ber 4. Vale. Bider 5, deskomposatu aldugu, bider 3, bider 2, ber 2 bezala. Eta x ber 4 da x ber 3, bider x. Zergaitik, deskomposatzen dugu berretzailea 3 dekon berreketetan? Bueno, pues errotzailea 3 dalako. Vale? Orduen, bi hau ateratzen da, eta x hau ateratzen da, errotik. Beraz, daukaguna da, bi, bider x, bider erroa. Eta orduen zen geratzen jaku barruan, bi ber bi, bider x. Bi ber bi, bider x. Hau horrela egin beharrean, jarraian egin daikegu. Orduen. Normalean egingo duguna izango da. Hasi, 3 erro bi ber 5-etik. Eta egiten dugu. 5 zati 3, 5 zati 3, bat. Eta ondarra, bi. Beraz, hau bat da, zenbat bi ateratzen jakusan kanpora. Bi ber bat. Eta ondarrak adierazten dozku zenbat bi geratzen diran barruan. Bi ber bi. Gauza bera egiten dugu x ber 4gaz. 4 zati 3, bat eta ondarra bat. Beraz, x bat kanpoan eta beste bat barruan. Vale. Urrengoa, b. Vale, kopiatuko dugu. Vale, lehenengo gauza egingo duguna izango da faktorizatu. Beraz, daukaguna da 3 erro 3 ber 4, aber 3, 5 ber 5 eta c. Eta orduan alegintzen gara biderkagaiak ateratzen eta hartzen dugu banan-banan berreketa bakoitza. Orduen, hasten gara 3 ber 4gaz. Egiten dugu 4 zati 3, bat eta ondarra bat. Beraz, 3 bat kanpoan eta beste bat barruan. Urrengoa. Aber 3, orduan izango zen, 3 zati 3, bat eta ondarra 0, beraz, a kanpoan. B ber 5, 5 zati 3, bat eta ondarra 2, beraz, b eta barruan b ber 2. Eta c dala c ber bat, pues bat zati 3, 0 eta ondarra bat. Beraz, geratzen da barruan. Hau da emaitza. Eta azkenengoa, faktorizatzen dugu 74, dala 2 ber 6, eta egiten dugu 6 zati 5, bat eta ondarra bat. Beraz, bat kanpoan eta beste bat barruan.